Milaka lagun elkartu dira arratsaldean Bilbon, Donostian eta Gasteizen datorren 2030-ko grebaren alde egiteko. Lanuztea egiteko zalantza dutenei galdera hau luzatu die Mikel Novalek, ELA sindikatuko gizarte politikarako arduradunak. Zer da hobea? Mobilizazioetan parte hartzea, ala etxean isilik gelditzea. Guk uste dugu greba orokorrean parte hartu behar dela, aplikatzen den politikei ezetz esateko. Langileek lortutako emaitza guztiak mobilizazio eta borroken bidez lortu direla esan dute sindikatuek. Horri uko egin ezkero, orain arte lortutako dena bertan bera geratuko dela ohartarazi dute. Baina grebarako deiaz gain, bazuten manifestazio hauek beste helburu bat ere. Argi daukagu agenda sozial batekin erantzun egin behar diogula. Gaur urrats handia eman dugu, gutun sozial baterat eramango gaituen prozesuari abia puntua jarriz. Prozesu hori abenduan bukatuko da, eztabaida handi bat ekarriko du, prozesu horren emaitza akordio sozial handi eta sendo bat izango da. Alternatiba badagoela, posiblea dela eta bidean gaudela azpimarratu du LAB sindikatuko idazkari nagusiak.